Bueno, egun jainkuak. Hortxe, gaurko helburua. Eta, bueno, Zoioko hartan, Zoio marki izan zen, Zorrozago gaztetxetik hasi ginen, eta gaurkoan, zera berri hau egiteko, Arrigorriako gaztetxetik baita. Bueno, horragora, goian, horragora podiatzen nuen kamera, eta hortik atzetik Upo mendia eta dago, beraz, nola baiten, justo, hor Zeberioko errepidea dugu, hegoaldera Gorbeialdea, eta iparraldera justo egingo dugun gaur egingo dugun bueltatxoa. Eta, bueno, bukatu, ugaun, bukatuko dugu perton tren hartzeko, goxo, eta etzera lasai itutzeko. Arratsaldeko laura dira, iruretan atera naiz, baina, karo, azkenean, barragadutik ona, biziketarekin bere kontutxoa ditu. Ordu eta piko edo egingo nuen biziketa iragiten, bueno, berotzeko, esentekoa. Bueno, orain hortik goitik gobera gara, Jar traka jarriko dut, eta ea gaurkoak zer ematen duen. Eguna, ikusten duzuenez, estalia, beraz, biziketak egitebitzeko ederra, baina niri eguzkia gusten zait, Pozago joten naiz eguzkiarekin eta itzontziago baita. Venga animo eta aska itezen! Bueno, ikusten duzu, Hotxarri Gorriaga, eta balan pixkote mugituaz hori ikustea momoitio edo ez dakitzen ditzen da usoa. Han behingoan Zaratamotik buelta eman genuen hartan, Zaratamor, eta hemen justo hor, taio txikitxo batzu daude, eta halako kantera txiki bat, eta hori, zeran da euskeraz, ostruka ez, zeitateatzen. Garza Real ura ikusi genuen tokia, Eta beraz, hortik Zaratamotik, buelta lehalte bat ematen da, areaka, eta gero ausune txiki horretara heltzen zarete, eta hortik ja, Arrigorriaga jontzaitezkete. Beraz, gua orain alta, ez dakit, Upo mendiaren bikia den beste mendi baten maldatik pasatuko gara, eta Upo inguruan dagoen Aristi batera helduko gara, Etan hasiko gara gaurko historiakin, gaurko historiek horrekin, ibai horrekin, eta, hirigune edo, fabrika eta populazio dentsitate guzti horrekin dauka zerikusia. Han baita ere Malmasin, eta horren beste aldean, Bilbao. Beraz gaurrekoan ere industri kontuetara itzuriko gara, eta hemen inguran dauden zenbaitzu ingenieritza proiektuen zergatia, argituko dugu. Hartan da indiu, eta haren jartzen digu hor, asko ez ikusten, baina Upo 2 kilometrora gu hartangatik gatoz. Hartanga hartanda. Hartanda, arditanda. Total, Hau, oso antzekoa euskaltzainak egiten du, eta ordaindu egiten diete kontu jesengatik, orduan, fin. Eta Upo, ze izen berezila. Eta, gero, joan gara hitz egiten Upori buruz, 2 kilometro, hartanda egin dut, eta igual Upore egotzea, ondo legoke biak egitearen, baina, 2 kilometro, zenbat igo berko garen. Hartandara noski empujabaikarekin igo naiz, pentsa, edozein mendiere igota, normalean, ez dute aldapa erresik, eta pulmonarrarekin kontu horiek igotzea, zaie. Eta goi gainera esan dute, eguzki zalean izela, eta egunetan zer askorik ez dutala.
San Segismundo ermita txotxikia, hemen leku paregabea piknika eta egiteko, izkutua baita, holako lekutara nik uste ez dela inorge, jende gutxi etorriko dela, Hau agian, Arrigorriagako jendearentzat, hartan da, igual, Hernio mendia bezala izan daiteke, igual, pare-parean dute, igotzea besterik ez dute, zuzenean, bertoko kaletatik eta amendik, kilometro erdira ateratzen dira. Eta San Segismundo, zuen herritan ez zegoen San Segismundoren ermitarik, oso santu arraro Euskal Herrian, eta arainea informazio pizkatxo bat jasotzen dudan, informazio kartitxo bat ari naiz ikusten, eta araintxe kontatuko dizuet, ermita txotxiki honetan, ze misterio ditugun, ze santuak eta ez dira kasualitatez agertzen, beti ere arrazoi bat izaten dute, ezagunenak hemen Euskal Herrian eta San Miguel eta oietxek izaten dira, San Miguel bete garaia Nafarroako gudarosteen santua zen, San Miguel bera ere santu gerlaria da, eta bere garaian ere Nafarroak armada zuenez, inbaditzailetaz eta defenditzeko, bueno, armada zuenez, gare bateko erreinu guzti bezala, San Miguel zen euren patroia, San Miguel San Jorge, hori biltzen dira, bi santuak neko gudutzaleak ziren, eta askotan ere, Inkalaterrak ere San Jorge dauka ikurtzat, beraz, alako kontuak. Guazen San Segismundo nortzen begiratzena, eta upora eta zuzenean leku basorantza joten nahitzen, nik uste leku basora, eta gainera hartandako hori ez dut grabatu, beraz ez dakite sinestuko didatzuen, bueno. Igo naiz, argazkia dokat, gero jarriko dute bideoan. Oideketa, Horrelako erekin erlijiosoak, horiek baditugu gustoko. Bueno, hemendik ez dakit ikusiko duzuen, baina zelako txoko paregabea dagoen hemen gaua pasatzeko, justo, badago leio erraldoi antzeko bat, arbolak eta baiara justo basauri izango zena ikusten gaitu. Eta San Segismundonen kontutxoak, antza denez abokazio berria dela, arrotxegatik igual ez dago hainbesterik Euskal Herrian, ze antza denez hau hasiera batean 16. mendeko omen da, ermitatxoa. Zeberio eta Zaratamoko lurren artean gaude, hau antza denez Olabarrietako betin berriro ola bat, industrigune bat, arkaikoa baina industrigune bat. Olabarrietako auzoan gaude, bi duelarrien artean dago, kokatuta ermitatxoa, eta basaten duen lehen, hasiera batean antza denez lehenengo iskru batzutan San Babas. Imaginatzen dute notarioak eta igual letra zeitza da joloko ondo lotuko, eta San Blas izango zela, baina San Babas. Antza denez horrela ezagutzen zen ermita, abokazioa beste bat izango zen, eta gerora ere San Miguel, San Miguel abokazioa izan zuen. Beraz, historio, San Segismundo antza denez, garai batean Franco errege bat izan zen, 6. mendekoa, arrianismotik aldendutzena katolizismoa hartzeko. Eta horretxegatik eman zioten santu kontu hori. Eta gero badugu plaka bat, hori, ezta? Gure herria maitatu eta defendatzeagatik, gerrako ankerkeria sufritu zuten zeberioztar guztien omenez. Kontua da, noski, hau, Bilboko, Gerra Zibileko Bilboko Cinturón de Hierroko zati zela. Lehenengo defentsa sistema. Gero egia da, justo ganguren eta, Bilbo inguratu dauten mendi guzti horietan, beste bigarren zonalde bat zegoela. Baina guantza denez, hemen ikusten duzuenez, lehenengo esi horren parte zen. Horren dela gutxi ere, lezamatik busturirako bidea egin nuen, handen Gerniketek erregoitxira igo, eta berri lezamara, eta bertutik ere, han justo txorierri baiara egiten dituzte mendibien artean, bat adar txandako sistema edo gangunenko sistema, eta gero beste sistema txiki bat dago. Sistema txiki hori ere, lehenengo defentsa linea hura zen. Eta, hementxe gertatzen den bezala, hemen garai bateko, horrentxe jarriko dute makina panelarena, eta, hemen inguruan,
hiru kontutxo ditugu garrantzitsuak. Alde batetik, industrializazioa, hemen baita, gero kontatu dugu dizuet. Dagoen lekubasoko urtegia, industrializazio horrekin erlazionatuta, hemen eman zen deforestazioa eta nola garai bateko aristiaren azkenengo makula bat edo mantxa txiki bat badugun Upo mendiaren alboan, eta azkena, hiru aipatu ditut, igual lau aipatu ditu orain, baina azkena justo hogeita hamaseiko iraultzaren, viva la del 34 y viva la del 36, me cago en Dios. Leku garrantzitsu batean gaudela. Intentzioan akane leku basorantza joan eta gero uga orantza, baina kristoren buelta da, eta hobe Usansolora zuzenian jaistea, eta bertoko tramotxo bat errepidez egin, eta betiko moduan, eta orain, honentzakoan bezala, berriro ere Arrigorri gara, eta tartetxo bat, Barakaldora arte, ordu eta pikoko rekorrioa. Beraz, gaur ere, 8 kaldera alduko naiz etxera. Hementxe hasten zen, Bilbo, eske Bilbo, hortxe bertan da, hemendik ez da ikusten, baina hor, ikusten duzuen nola, hor egiten duen ube antzeko bat, eta leio antzeko bat da hor, eta hor dago Malmasin, eta lehenengo sistema defentsa izango zena, eta hemendik ja, heldu zirenean, ja, fasistek eta reketeak esango lukete, ahi ez da Bilbao, eta karlista batzuk ere esango luketen, hortxetzeok Bilbao, guazen, gorri ekaina matera, liberali ekaina matera, ez azkenea, Euskaldunak nahiko perezila gara, alaka kontuetan eta. Eta gainean pausatu naiz eta nola ikusi, hor bada hormigoizko kontu bat, badakizuen mokoak, kanal honetan, topiko bat direra. Hormigoizko lehiatilatxo bat da, eta karo, karlista eta rekete haiei kaina emateko justo, ermitaren azpiko aldean, ametralladora posizio bak jarri zuten eusko gudarosteak, eta errepublikak, eta hortitxik, taka, betik eta agertzen guzti, jota fuego. Aipatuko ditugu zereko, hortxe guztia, Gerra Zibileko kontuak ere, Espainiar iraultzako kontuak. Mentxe upoko ariztia, apenas, hause da bakarrik, hortxe aurrean duzuen hori, eta horia pinuak ikusten dira, hemen aurrean dana dira pinuak, alboka hau ere ez da aritza, hemen txasten dira, eta hangor arte, egunera llegatzen badira, eta hori da garai batean hemengo baso ikaragarriarekin geratu zaigun bakarra. Kontua, noski, naizta, antxe esan dugu, Zeberioko lurrak zirela, baina hemen alboan, Laudio, Arrigorriaga, Basauri, Galdakao, eta ja, Bilbo handia hasten zaigu, bertoko industria guztiarekin, industria guzti hori, ja, Laudiotik honea, hasten da, eta olekin lehenango, eta gero ja industria handiekin. Eta horretan, Nerbioi ibaiak beti izan du garrantzi handia, hain zuzen ere, komunikabide garrantzitsu bat zelako. Eta komunikabide garrantzitsu horretan, material asko igarotzen zenez, normala denez berton kokatzen dira, beste ekonomi interese eguneak, eta horiek 19. mendea bukatu bitartean industria izan zen, eta 20. mendean zer esanik ez. Eta, gaur egunera arte heldu zezkigun kontua dira, Bidriala eta Sidenor, eta guzti horiek, historikoki Nerbi baian
Nerbi ibaian irudikatu dira. Beraz, bueno, historikoki beti errepikatzen diren kontutxoa dira. Lehenengo merkatal bideak izaten dira, eta gero ja, bueno, merkataritzari beste gauzaren bate gaiantzen zaionean, industria adibidez, industria izaten da, eta gerora, industria eta gero, orain Euskal Herrian ikusten ari garena, turismoa da. Agian turismoak betiko bideoiek aldatuz doa. Igual, agian, turismoa joten da, merkataritza bide jendetxo horiek ez zeuden lekuetara. Eta horretxegatik igual, pastera aldatuz doa orain. Joten zaizkigu, turismo joten zaigu beste gune isolatuago batzuetara. Bai parke naturalak izan, bai Urdaibai, eta gero noski hirietara. Baina hirietara. Zerbitzu asko dituzten, gune horietara. Baina hemen gertatu zena, 200 edo 150 aritze hauek bakarrik geratzeko, izan zen, alde batetik, ara dugun komarka guztiak edo zonalde guztiak Gran Bilbaorek desarrollatu zuen edo sortu zuen, berton egon zen industri guztia, bertora heldu zen jende guztia, eta konkretuki, hemen zonalde honetan, uste dut galdakaon zegoen papelera espainolaren fabrika. Papelera espainola hura edo fabrika hura, faktoria hura zen Espainiako nagusiena. Eta, hemengo aritz guztiak deusezto zituen. Deusezto bakarrik ez, ze gainera, aritzak kendu beharra zeuden, gero pinua landatzeko, pinuak 25 urtetan ja, balio bai du, fabrika horietan, papeletarako eta. Gaur egunean Smurfit dugu, Smurfit ezakit zelan ditzen da, Durangon, eta ni Smurfiten kartelak ikusi ditute, zelan da, Vía Verde de los Montes de Hierro. Gure zonaldeko Vía Verde horretan ikusi ditu Smurfiteko kartelak, beraz, pentsa, norainoko bazka behar duen tamaina horretako faktoria bat. Eta antza denez, nik uste galdakakoa oraindik ere Smurfit baino handiagoa izango zela. Hor badugu kontutxo bat, nola, konkretuki faktoria batek, zonalde guzti hau, aldatu zuen. Orain, leku basorantza joango gara, eta presaren zergatia edo urtegiaren zergatiare aztertuko dugu. Azurik ez da ikusten, Arbola estarita dago. Hortxe presa, lekue baso, lekue baso, baso lekue, karo, baso lekue, leku baso, hoxe. Ignacio Rotaetxek eginiko eraikuntza da, presa da, eta hau ere, 30. hamarkadan, pasaren mendeko 30. hamarkadan, 1993an. Ignacio Rotaetxe nuen esan, baina ingenieri izango zen, ez arkitektoa, eta beste bideo baten genuen hemendik Zarata moldetik eta ondarrean, eta hartan justo Deustuko zubitik hasten nintzen, hitz egiten, eta Deustuko zubiari Euskalduna, ez dakit nola deitu nion, la salve, deitu nion, eta hasi maz. Eta, justo, esaten nuen nola Baskonia fabrikan egin ziren bertoko bixafla ostilo batienteak edo mugikorrak. Eta arkitektoa Ignacio Rotaetxe izan zen. Zubila bera badakizue, 36an inauguratu zela, eta inauguraziotik 3 hilabetera dinamitate egin zutela fasistak Bilbaon sartu ziren, Artxandatik jaitsi ziren, baina fasistak ibaia pasatzeko alik eta zailtasun gehienak izan zitzaten. Ingenieri berberi izan zen. Beraz, justo, 30. hamarkadako ingenieria eta honako hontan jarraitu zuen Arrati aldean eta egin zuen beste presa baten, hau dira oso presa estutxoak.
gari batean izango zuten euren zaitasuna halako kontuak eta egiteko hemen menditartean eta estreineko arraten egin zuen eta hau izan zen bere ingeniaritza proiektuen jarraikuntza bat edo. Eta, karo, holako kontuak eta beti ere ura hornitzeko, hor alboan, Usansolorantza goaz, eta orain ez, baina oraintxu arte galdaka izan da, eta Galdaka, Arrigorriaga, Basauri, berri ere, aipatuz goaz, nola jontzen zonalde guzti hori birpopulatzen edo populatzen. Fabrika agertu ziren, migranteak etorri ziren Espainiako beste herri askotik bertola lan egitera eta jende guzti horrek ura behar zuen. Eta ez jentea bakarrik, fabrikek ere ura behar dute, eta horretarako ere ibai ertzetan egoten dira. Beraz, hori ematen da sinergia bat, merkataritza bideak ibaiak jarraitzen dituztelako, eta gero industriarako ere ura behar izan dugulako beti. Gertatzen dena normalean, ibaiek ematen dutena baino gehiago behar izaten dugula, eta laxeta ere Barakaldoko Gorostizako pantanoan, eta baita hementxe ere, Arratikoan ere, arrazoi berbera izango zen, eta hemen inguruan ezagutzen ditugun iaia guztietan. Gipuzkoan eta Nafarroan agian, zonalde honetatik kanpo, igual elektrizitatearentzako eta izango ziren, telebista ETB-en ikusten ditugun beste egutegi horiek. Baina hementxe, Bizkaia inguru hontan, bintzat, eta batez ere Bilbaora pega dauden hauetan, industriarentzako eta batzuk kasu batutan ere jendearentzako. Hauxe, egutegi txiki honen, historitxoa, eta guzti honekin bukatzeko, goazen Galdakora, eta justo Arrigorriara heltzerakoan bukatu dugu traka. Eta horrela beste zirkuito bat etera zaigu ustekabean. Hemen beste bat ere, txirrindulakin, heldu berria, eta ni tita batean Usansolon. Horreta, ze desastre nahi zen. Guztan Baskonian gelditu, wikiloka kendu eta bideoa espeditzea ahaztu. Hor nerbi baia. Usansolotik Galdakaroko bidea. Carretera de Bekea, puente de Bekea bidea. Oso bolita, Familiaekin eta umeekin eta egiteko, ermitatxo bat badoka baita, eta, asko-askorik ez dute atera, segauko beste kontuak ziren, upokoak eta kontu jitxe guztiak, hemen bolueta. Eta, nik justu Baskonia parian eman diote wikiloka amaitzeari. Beraz, lagun edizkidio maitiok, hemen onarte gaurko bideoa. Besterik ez, urren artio eta ongi izan! Ardo gorri nafarra, ardoriko berena,